Gregorek jakin ahal izan zuenez, izan ere, aitak errepikatu egiten baitzituen azalpenak, batetik kontu haiek aspaldian utziak zuelako eta bestetik amak ez zuelako ondena lehenbizikoan ulertzen. Zorigaiz guztiak gorabera oraindik eskura zegoen garai bateko dirutzaren ondar bat, ukitu gabeko izenegatik zertopatzen bait handitu zena. Gainera, Gregorek hilerotzera ekarritako dirua florin pare bat bakarrik gordetzen zuet beretzat, ezen guztik zahatu, eta kapital txiki bat zigoen bilduta. Gregorek bere atearen atzean gorotzu eragiten zion buruari, ustekabeko aurrezki ziur haiengatik pozik. Aitak ugazabari zion zorra murriztu ahal izango zukeen soberarekin haien bidez, eta berak lanpostu hura usteko eguna asko zurbilago egon zen, baina ezbairik gabe aitaren atolaketa egokiagoa zen. Diru hura, ordea, ezen inola ere interesatik bizitzeko adina. Agian, azki zen familia urte batean mantetzeko. Gehienez bitan, baina gehiago ez. Beraz, erabili behar zen kopuru bat zen. Larrialdi baterako gorde beharrekoa. Bizitzeko dirua, ordea, irabazi egin behar zen. Aita, gizon osasuntzua zen, baina zaharra. Bost urtean zehartin lanik egin gabea eta ez zegoen arrokeria handietarako. Bost urte haietan bere bizialdi neketsu eta antzuko lehen oparrak asko gizendu eta baldartu zen. Dirua irabaztera joan beharko ote zuen ama zaharrak? Asma zuen. Etxean zehar ibiltze hutsak larritasuna sortzen zion eta lehiaoa zabalduta egoten zen hiru biz behin. Sofan eseritar nazka. Dirua irabaztera joan beharko ote zuen arrebak, 17 urterekin oraindik umea zen, eta orain arteko bere bizimodua inbidiagarria izan zen. Apain jantzi, berandu artelo egin, etxean lagundu, olgetasume pare bat batean parte hartu, eta batez ere biolina jo. Dirua irabaztearen premia saritzen zire bakoitzean, Gregorek atea askatu eta aldameneko laburzku sofa freskoren gainea jarre egiten zuen bere burua, lotsaz eta damuz bero-bero.